Harro gaude sukaldaritzak gure herriari emandakoaz eta baita euskal sukaldaritzak munduari egindako ekarpenaz ere. Guk euskal sukaldaritzari gure ekarpen propioa egin nahi diogu. Euskal Herriko sukaldari onenaren bila gabiltza. 7 izarrek erronka onartu dute. Gaur, 7 sukaldari hauek norgehiagokan arituko dira. Baina sukaldaritza lehiaketa handi honetan, guztira 50 parte hartzaile lehiatuko dira 25.000 euroko saria eskuratzeko. Eta Euskal Herriko sukaldaririk onena nor izango den erabakitzeko, lehen mailako epaimahaia dugu. Aitzol Zugasti, Maider Larrañaga, Javi Rivero. Presta zaitezte aurrekaririk ez duen sukaldaritza ikuskizunaz gozatzeko eta Euskal Herriko sukaldaritzaren hurrengo izarra nor izango den jakiteko. Egin bat gurekin inoiz izandako borroka gastronomikorik epikonean. Ongi etorri, sukaldarien liga. Sukaldarien ligako 7 izarrak. Bat zenbakiarekin Maria Amundarain. Sukaldaritzaren artearen irakaslea. Bigarrena Egoitz Zabaleta. Gaziaren eta gozoaren arteko orekaria. 3 zenbakiarekin Gorane Gorospe. Vibra honen enbaixadorea. 4 Maite de Cruz. Etxeko sukaldaritzaren bihotza. Osta Edu Delgado. Lurreko zaporen erregea. Bigarrena Oier Biritxinaga. Etxe tresna elektrikoei potentziala ateratzen diona. Eta 7. eta azken amantal beltzarekin Jone Markaida. Gure pastri txefa. Eta tira, hauetxek dira gure 7 izarra, gure 7 sailkatuak amantal beltza dute eta... Zenbakirik ez duen azken amantal beltz bat libre dago. Nork lortuko du azken amantalaz jabetzea? Saio bakoitzean azken amantal hori lortzeko aukera izango dute parte hartzaileek. Eta hauek dira gaurkoan sukaldarien ligan lehiatuko diren sukaldariak. Bere biziko garrantzia izango du ahalegin betean aritzeak, izan ere proba hau erabakigarria izango da. Plater honen arko sinatzen duenak amantal beltza eskuratuko du, baina kontuz, okerretan okerrena behin betiko kanporatua izango baita sukaldarien ligatik. Zorionak, zuek zarete azken 4 lehiakideak! Por cierto, Egoitz, norbait ezagutzen alduzu? Bai, nere ama. Zure ama zein da? 53. 53, nuntza hode? Aida! 53, Leitzako Miren! Bai. Da Miren ze, familian etorri zeate programara? Bueno, semea eta bik animatu ginen, da ber, oain ikusita, igual bueltatzen naiz etxea, Eta zure semiakin zaidatzen batzu, zein bera defendituko duzu edo... A ber, igual saiatuko naiz ni, Sukaldarien ligan ez da familia asistitzen. Bari kasu da. Animau. Sukaldarien ligako lehen probaren izena da Kresala eta Garoa. Ala! Alde baten Idiazabalgo gazta daukazue osagai bezala eta bestaldean Bermeoko antxoak. Bermeoko antxoak daukazuenok, pasta putaneska erara egin beharko duzue. Eta bestetik Idiazabalgo gazta daukazuenok, ravioliak Idiazabalgo gaztakin. 35 minutu dituzu horretarako. 35 minutu, 28 irait. Zerbait egingo jau, Aldana. Aldana egingo jau. Akojonatuta. Nekin ez dakin nun sartu. Sukaldariak zerat, ez da? Bueno, orduan zuen benpedao. Afizionatuak batzuk, Bueno, vale. Pastako errezetak txian asko ite ditut, nire semirarekin ega iten etxeko pasta, eta,
ez da katarazorik. Nik esan nuke Aldana baino zerbait gehiago beharko duzuela amantal beltza lortzeko, baina tira, animo eta zorte hon. Sukaldari osona daude, baina nik ere bai hona naiz, eta lehiatu dezaket. Egoitz, gomendioren bat amatxontzako? Bera beste bezala biltzeko eta ongi inendula, animo asko. Eta izan zeu, Miren? Bai, saiatuko naiz. Hori da. Argi bili, sukaldari proba honetan plater honenako sinatzen duen lehiakideak amantal beltz eskuratuko dut, okerren aritzen denak sukaldarien liga utziko du. Beraz, 3, 2, 1, sukaldariok eman zu! Nondik hasi behar da? Ezin bestean, pasta izan behar du lehenengo pausua, errezeta egiteko garaian. Danok pastakin hasi die, oso ondo, danok ideia berdinekin hasi die. Pasta zer egiten da? Zer dira kantitateak? Pasta errez, ez? Lune eta arrautzan. Baina zer dira kantitateak? Arrautz bat. Bai? Ikuste jarri dituzte justo kantidadea, Pinta dauka. Oso erraza, mesedez. Zerreza bat. Bueno, pasta de verdad, Bueno. Besta inbesterako, cariño. Bueno, autita. Nik respetuaz, atzenian gero zelako fina itxosun den pasti edo ez, zelan egoako zuen. Puntu harrapatu. Ez da ikusten alako zentzazuen, giri baina. Zugo bila gozara. Gero Ainhoa batzuk daude barillakin, masa egiten, beste batzuk eskutan ez dakitela, esku batetik handa bestetik anola kendu masa. Bakoitza galdua edo... Zuk ez di funtzionatu. Ez du lortzen, 8, 9. Vale. Bai, lontzeko, bizutzen da itzalten da, igual nik ondo ez detelako ulertzen, baina ez ondo initzen. Honek hau ez doa, Sakatu gara bora gaitza, 7, 8, Bai, baina lehen eman dio? eta gero honi sakatu, kanpokua izetzeko, eduki sakatuta. Bale. Polita izan du da, batek arazo bat zaukan, eta beste etorri da laguntzea. Ez etzakin sua nola piztu, eta orduan beste etorri da laguntzen dio, arazo bat dakazu, eta orduan hori polita da. Ez dezu toki ezautzen, berrie da, entzimerak ez dugu die, osea, horraroa da ez ezer gertatzea. Eta Oier, iparraldekoa, Baionakoa? Afinari da, masari eragin. Horren behar da fogatu pixkat egiten dakigun azken finean ez. Hortarik bizigira, beraz behar dugu erakutxere gai girela horren egiteko zentzuz eta behar den bezala. Zer moduz, Oier? Bueno, Oier, zein da zure filosofia sukaldea defenditzeko garaian? Sukaldea baino nik produktua defenditzen dut pixka bat. Nekazari txikiak edo baseri etxaldi txikiak defendituko nituzke sukaldaritza baino azken finean. Eta, zemuzuaz, pasta orea bukatu duzu? Bai, freskoan da, osatzen ari pixka bat, gero landuko dut, lehenako krema egin eta ongi. Saiatu zure sukaldarekiko eta bertako produktorrekiko dakazun pasio hori platerean nabaritu dadin. Bai, egin ala untsa eginen dut edo zen gizaz. Segi lanean. Hemen segitzeko. Leku ez galtzeko gaur bederen. Sorte hon, Oier. Minutu geratzen dira. Hau puskatuta da? Ez! Puskatuta da! Ni normalen rodillo biltzet fijokin. Eta hori moitu itezan orduan, klaroa. Kaixo, Koro. Opa, Koro. Zer moduz? Ni pixkat atzeratuko naiz. Borrukan. Porta bizian dago eta hor pilpila arrotzean dago. Leno etxian berotzen da, gero mandiot eta guain ez da gesten. Bixi, Joando, Zelako zain ederra.
nunbaiten haitu dut nik produktua mimoz tratatzea gustatzen zaitzula. Eta orain da 30 segundu ari zinen, eman da. Masa bihuntzeko. Ze mimo mota da hori. A ber, masa iteko eman inbertzaio, Masari, mimo fuerte eman bartzaio orduan. Bai, masa ez da... No, ze muzko errezeta, eroso zaude errezeta honekin? Ez. Zure espezialidadea zein da? Jana normala, normala, a ber, baserriko jana eta... Etxeko jana. Etxeko jana. No, espageti batzuak... batzuak... Orduan hau da, errezeta bat pasta, guk ez dugu gure pasta iteko. Hau da, una receta italiana, baina, bueno, denetik, berda, ez? Segi lanean. Mila esker. Mimokin tratatu, A ber, panadero, zuko gi honatzen nahi bali mazu hogi eta masai golpea eman bertzaio eta oso fuertea, Bestela ez dezu lortzen masa behar da bezala gelditzea. Dauke... Desastre bat. Eta ondo pasatzen ari. Ez. Geratzen dira. Egin duen akatsa, nire ustetan, beak egin du estiratu, eta oso ondo zebilen moztu egin ditu, eta denak karratu guztiak bere tamaina zaukaten, tamaina berdina zaukaten, baina behin moztuta hasi da berriro estiratzen. Eta orduan ja tamaina aldatu egiten da. Earra! Aupa Villabona! Ea rata, haupa Villabona, haupa Iraiz, venga, da horrexek indar pixkat ematen du, ez du ematen baina, ez ditutela ezagutzen, 5 minutu geratzen dira. Aboneaz, hola. Baina oso finak urteten dio, holan. Bale, eski bestaldera mogin biot, kasuen. Bale. Pasta freskoa izan da, gehiago egosita ere, hobea da agian lodixago utzi eta ziurtatzea, ez zaigula gero hautsiko. Zorrarainek pasta oso fina egin duela. Bueno, ikusi beharko. Ba, nik uste baitare errestasun gehiago dakala pasta fin ite horrek gero egosteko garaian, bukaran egosteko garaian. Hemen estrategia ezinbestekoa. Bale, gero hau egin daiteke? Osea, errazago hausten da pasta freskoa? Fina egiten badugu, Oso erraz. oso delikatua da, pasta fresko oso delikatua da. Sukaldariok, 3 minutu geratzen dira. Leche, abuela, leche. Oi, ama? Bale. Momentu enten jauzin jataz ontzi batzuk, eta, bueno, azken baten hori da, ez? Nervizuek diela, eta gure buruzule de kauza alinekie, ba, bueno, urduri. Iñaki, zer gertatu da hor? Ba, trasto asko. Traste asko. Baina, bueno, konponduta. Baina, zure hori laban egin barik eta kontuz. Baina antxoak ez dira erori, ez? Antxoak ez dira erori. Traste asko lukitzia, hori zure menpe dago. Ondo antolatzia, ez da? Ondo antolatzia, oso garantzitsua. Garbitxasuna, alde baten, baina... Zer hori zaizu, esan? Ez, ba, bertan egokiote ontzi hau utzik egoela, bueno, ura apur bataz, eta gero... Bueno, ura baldin bada, eta antxoa zati, bueno, antxoa ez latatxue. Baina antxoak ez da, hori azpimarratu bazpane. Txukunago hori. Ba, ez da? Txukunago eta zure toki hau hobeto kudeatu. Bueno, gogorra gero, euren lana izango da, ez? Dinonik bata apura gogorra hau izango dela besti baino, baina, bueno, hori gongo da asuntua, ez? Minutu bat gelditzen data. Azken txampa, animo! Konzentrazioa behar dezute, eta ritmoa altxa. Oierrek platereratu du, hemen Gernikarra dana garbi eta txukun. Bueno, a ver, esan behuen. Iñakik ere bukatu du, erori zaizkio. Lehen naiz eta fratela... Ez dauka sua.
Joder. Bai, autopera dekozu. Bai, baina ez da laperotzen? Ja. Eskarazoi da, nik irakiten nauken leheno. Hau da zeuria. Bai, ez hau hori da. Nere hau da. Hau da zeuria, hau dauken du. Konsegitu duten martxan jartzea eta gero berdina pasa zait. Espagetikin. Begira, bertan ere platereratzen hasita daude, Iretz platereratzen, Joseba platereratzeko zain. 5, 4, 3, 2, 1, sukaldariok utzi tresnak eta eman urrats bat atzera. Konfiantzakin. Egia esan da, indakuakin konfiantzakin. Eta usoa. Irabazteko, gaur, ondo, saltza polita. Bueno, hau zer da, tretzua. Bai, alo zer. Bueno, aurrena proti merkoet ez da? Ba, espero, da... Zuk probatu aldezu? Ez, egia esan, ez. Zaila da probatzi hemen, Gorra, Bueno, pixka igual. Azkeneko tokea. Pasta estiratuzu, moztu indezu, eta gero berri estiratu indezu. Zatik gani indezu egin? Kuadratzeko, hobeto... Ja, baina, desolo elkatu inda. Bai? Nire opinion onda, Erra. Probatu gabe. Bai, erra. Gustea bat. Begira dakin bakarrik. Horre, ez dauka, gustoik ez dauka. Fuskita txikia pratut, sekua, zen edo. Zeatik ez deten txaltxakin, aurreneko aldeala egitea, zela, nahikoa. Eta hemengo hau? Hau ze errezetaren parte da. Pilatu zait pixka denbora eta... Eta zuzen moduz, ikusi zara? Eixo, ondo, nahiko ondo, berraziren gerra pixa dukiet, baina, bueno. Urduri zingo zela posta? Hori da, aldu izan baita pixa dorratik, baina, bueno. Atea da. Bueno, atara duzu eta hori fundamentala. Ozer da? Parilla. Bai, uste nuen itxatxita zegoala, baina... Joan inda. Saiatu naiz garbitzen, Ni nahiko makala naiz, igual eroringo naiz honekin, Oier, denbora... soberan. Pixka bat, agian bai. Ez duzu horrelako lehiaketa batean, denbora soberan eukitza detaileak zaintzeko denbora ez dela? Bai, bada. Baina ideiak gero etorri zaizkiet hobetzeko, baina sobera denbora hartuko zuten jostuki eta lehen denbora galdu egin da. Hori da, nahiago nuen sekuritatean egon, eta hara, gauza zerbait simple aurkeztu, baina... Segurtasun horrek nahikoa zorte emangote dizun. Nik egin dut bihotzarekin, beste batzuek begiekin, beraz, gauza desberdinak dira, baina nire platera egin dut eta seguru senditzen ez besterik konparatu gabe. Aixo, zuzen moduz? Ondo, pixat ez desauta hasieran. Hasieran, bai. Gero joan do. Pasta sendotxua bai egin dozula, gero manipulatzeko orduan eta, errezago izaten dala zonetako, bai, pixat txukuno gelitzeko. Bai, eta egosterakoan be errezago dalako, naiz eta gero, ikusiko dugu abertzen moduz geratzen dane hauan. Ondo, oso ondo. Oso goxua. Zin nire probatuet eta ona zegoen egia zen. Osea, gustora gaitu naiz nire maitzarekin. Iritsi da kresalata garoa dastatzeko momentua. Sukaldariok zuen zenbakia entzunala hartu zuen platera eta hurbildu epaimaikidengana. Nahi duzuenean? 15 eta 27. Niri iruditea da ondo indudala. Orduan, eurek esan goztie, segaitik nagoen hor, ez? Orduan deitu duen esan detu, baina, bueno. Bikote, gustora, egindako platerarekin? Ino bai, gustora nago bai. Javi, demagun, aman, aurkeztuko altzenuke hemengo plateren bat? Horrela argi dago ez. Are gehiago, bi platera hauek gure iritzitan okerrenak izan dira. Eta gauzak horrela eginda argi dago hemen ezin dela aurrera egin. Hortaz, bietako bat kaleratu izango da.
gaguro bukatu duzu gainera, ez da? Bai. Denporaz garaixe zen mundotzu, pasta etxeko eta saltzia etxeko bebai, ez da? Baina ze paso zaizu, Iñaki? Dastatu aldezu platera. Noski baietz. Bai. Da gaineraz baten, baizik da. Desente. Bai. Saltxa pikin bat etzaio falta? Ez dago pikin ba lehorra? Normalian, hori pasta hori esteko saltza askorik. Normalian iziten da saltza potentetxuek, baina esteko saltza, tomate saltza. Esango nizuke, nik eta Javiri arrazoi emango nioke, saltxa gehiago behar du. Eta hau nahiko legorra da. Normalin hori platero hori ikerakoen ez da tomate saltza bat baizik eta tomate satizek gordine sartzen dira, eta gero ikerakoen geltzen dira zati pasta nahaztuta zatiak, eta ez saltza modua. Koro. Zer gertatu da, Koro? Etzian irakiten, etzun funtzionatzen zuk, eta orduan ez lortu, irakindu aurren aurak, baina gero pasta bota jotenen ja gero ez de lortu, eta pastak behar du, erabat irakiten daude. Ezintzian sua aldatu, beste su batean jarri? Aldatu ditut, 2 aldiz, 3 aldiz, 4 aldiz, baina ez de lortu. Pasta gordina ezin da aurkeztu. A ber, platerra sasauna zeon, baino pastak ez ditirakin, orduan, gelditu zait. Pasta gordina, xamurra egon daiteke, baina ez badago egosita, jaterakoan pasta bat egiten da. Pena da, ze saltxa partetik oso ondo dago. Bai, saltxa gustosua da, egia da. Ez dut ondoin, azeptatu inberrauke. Ya está. Bi pertsonan artien, 150 ez? Azken baten hori, baina bueno, eutzi. Erabaki hartuta dago? Bai. Bai. Zeina dakago bai. Ados. Sukaldarien liga utziko duena da... Bisotza. Suerte txarra begoten da batzutan. Ja, baina ez de lortu, objektibo ez de lortu. Bai, pena handia da, baina, bakarrik honea iristi be. Aurreneko gutea da euska gorra, baina batek izan behar du, ez? Baina tokatu zen. Ez dut ondoin, eta tampano da, jazta. Ez dago nino ikulpik eman berriken, batu zait, jazta. Iñaki, zube hortxe eroso esan dozu ibilizarela, baina, azkenengo, erakutze dozun platua, ez da guk espero gendun moruko plater bat izan. Así que... Urrengoan izango da. Urrengoan izan behar du. Filak ipini. Biltza pasaute dauz, eta urrengo saiorako presi gaude, ez? Inor ez dadila erlaxeatu. Uste detaile txikiek hemen erabakiko dutela nor jarraitzen duen eta norkez. Hortaz, aprobetxatu ondo ematez ezkitzuen aukera guztik. Tira bat, txalo bero bat, korontzako, Koro, gure lehen kanporatua izan zara. Agurta, eskerrik asko. Ondo pasa, Etorri naiz, lortetortzak ez da gutxi, orduan, esperientzia bat izan da, eta, klaro, loren gustatuko zaila den bogei honetea, baina sartze danetik dakigu, hasi behar deula. Eta orain, amantal beltzaren jabea ezagutzeko momentua ere iritsiko da, ez da? Dastaketarekin jarraituko dugu, epaiok? Amalau eta 8.
momentu hortan zure aukeratzea azkenengo bi plater honen artean, horre azkenean baita ere indarra matizu. Momentu honetan konten naiz urratxa eginik etorririk eta entxaturik. Ja, lortu dut zerbait eta gero etorra dira etorri beharrikoa. Desafioa hartuko dut, baina gaurkoa oso polita izan da. Zemuz, zaudete? Nahiko ondo gila esan da. Eroso ondo zate? Bai. Azeran bixat urduri eta bixat tentzibak, baina gero gurea. Zure jatetxean azkatzun teknika edo material guzti horiek ez azkatzu hemen, Hemen ez, baina, ez da berrikan ez da ere pasta koxo bat iteko. Honekin esiko gara. A ver. Bueno, nire esiko naiz? Hasi. Venga, ba. Fina. Fina, altzan finena. Larri iritsi gara, ez da? Ni azkeneko 30 segundutan ikusi zaitu. Bai. Eta fin inditelako pasta horratik maitara. Pasta oso ondo dago, Egina, forma emateare bai. Ez da bat erresa, Gatzez, esango nioke, gora da dijoa. Bai. Probatu duzu? Probatuet. Eta? Probatuet, bai. Igual denbu gehiagi eukietan txua bautziak maitare hori reduzitzen. Bada plater bat non antxoak merezi duen errespetu hori gauzatzea zen gakoetak bat eta agian gatza pikin bat joan zaigu. Baina platera benetan goxua dago, pasta zoragarri eta saltxa, bixi baino oso goxua dago. Plateratu baino lehen probatu dut, dastatu dut, eta bai ikusetela pixat igota zegoela. Etzen oso igota, baina pixka bai. Gauza simple bat ezin bain baduzu gauzatu, gauza komplikatzen dira ujerako. Pikante puntutxua dauko, saltzak, ez da? Idea zabal eta piparra hotzorre puntutxo hori, osua dau. Olio ezatik bota dizu? Dekorazio pixka bat ekartzeko, gauza guti ginuen azken finean eta atximaiten dut oliba olioak ukitu polit bat emaiten diola. Eta gaztari eta platerari. Arriskatu zara, olioa gehitzeak daukan arriskuan gatikan. Beste lagun batzueri saltxa moztu egin zaielako, baina kasu honetan oso ondo doakio eta saltxa ez da moztu. Beraz, erabaki zoragarria. Mirezker. Pikin bat lodia dago, Ados. Eta jaterakoan abaitzen da, loditasun hori, nik uste pikin bat gehiago estiratu beharko zen nuela. Nire iritziko garrantzitsua da ere masa on bat ukaitea hauan ere ez justu zerbait fina, soberegea deseginen dena, hor egoiten da hor zazpian eta horrek badu bere sarma ere. Erantzun hona? Deska. Ze ondo defendatzen duen, Bete garriago osoa dago, masaren oreka fina da, osoa dago. Beti interesgarri daukaitea iritzi susen bat egiten duzunari buruz ez. Jendeak batzen zu ezaki egiten ari, bizikona da, ez da ona, bai bainan, zergaitik zer, eta hor, susenak ziren komentarioak beraz, plazer handiarekin hartzen ditut eta hortarek ikasten. Epaimaikideok erabaki bat hartu behar duzue. Zelan, zer ikusten duzue? Niri gatzaren kontu hori, Nik usteko jerri gatzen. Amengo ikusita, Gustatu dala uste. Kolokan ez, momentu batean pentsatzen dut nik irabaziko dutela, edo berak, edo nik. Konfiantza gategi esan da. Epaimaikideok, nor izan da amantal beltzarekin eta gure izarrekin lehiatzeko aukera lortu duen sukaldaria? Oier! Oier, badakizu finaletik hurbilxeago zaudela orain? Pixka bat. Nola sentitzen zara? Urduri, biziki. Niretako ez da
zerbait irabaztea da zerbaitera pasatzea. Bai, arrazoi duzu, bai. Desafioa handitzen da, ez? Potentzia gehiago hartzen du eta realitate gehiago ere. Segi lanean, baina ez erlaxatu. Zoragarri izan da zu lanean ikustea, baina hau hemen hasi besterik ez da egin. Bai, zigara eta desafio gogo handiagoa ez, azken finean da etapa bat pasada, eta bigarrenera pasatzen gira, eta ze sorpresa badaki belortan horrein. Eta, Joninak irentzat? Urrungo batean izan beharko du. Urrengoa. Platera zoragarria zegoen. Zorionak eman oierreik, oso indula, eta jazta, segi. Segi berdin gaztek. Urrengoan bugar arte eta lortuko segurazki. Tira ba, Oier, zuk esan bezala, orain beste zerbaitera pasatu behartzara, izan ere 7 izarren aurka lehiatu beharko duzu, beraz, zuek badakizue kontuz, eta orain bai, urrengo faseragoaz. Oier bi ukingo estaldian zeitzen don, Bai, basuratu gugaz, ez? Oier, hasierako proba honetan ikuset oso gogorra dela. Hordeko gurri bele handixe dekogu, baina honek injerra moten dozte, orduen aurrera. Ongi etorri, Oier. Oier, sukaldarien ligan 14. zenbakiarekin sartu zara, eta orain amantal beltza eskuratu duzu pozik, ez da? Orain, bigarren norgehiagoka honetan taldeka lehiatu beharko zarete eta zuk privilegio handi bat izango duzu. Izan ere, sukaldari burua izango zara. Eta zure sukaldari buru aurkaria aukeratzeko privilegio hori izango duzu, eta hortaz gain, talde irabazlea, izarren artean lehiatuko da urrengo saioan, eta talde galtzaia 3. norgehiagokara pasako da, eta hor, kanporaketa izango dugu. Oier, nahi duzunean, lehenik eta behin aukeratu ezazu, zure sukaldari buru aurkaria. Irua. Irua? Bai. Gogoz. Beti bezala. Datu, ja zure leku hartu dozu hortxe, pin-pan. Korrontien kontra nuela esaten doztie. Gaztia izen da, lapikoko sukaldie ondo eruten dutelako. Zergatik aukeratu duzu Gorane? Ez dut estrategiarik bortzaz, baina da feeling kontu bat. Feeling kontu bat. Nor ikusten dut norekin lanean edo norekin ikusten ez lan egiten. Beste batzu senditzen dituen pixka bat potenteago edo hola, eta ez du beldurrik amaiten. Zuk Gorane, zen olako feelinga sukaldari buru izaten? Ikusiko? Ikusiko, a ber. Gogoz nau, eta motivazio barruen deke tempora guztizien, así que... Hori da behar dana, taldea ongi osatzeko eta lana fine egiteko. Beraz, aurkari gogorra aukeratu duzu, Oier. Gogue eta injerra ipintxotzen egiten duan guztizien. Tira, orain, taldea osatzeko momentua iritsi da, eta nola ez, Oier hasiko da. Oier hasiko da Oierrekin. Teknikak eta prozesuak asko gustatzen jatez, labetan batez da sukaldeko tresna guztiz etekinik handizena aterateko kapaz naz. Zure estrategia nola sortatu da? Ez nuen parean ukan nahi. Oso ona! Azkarra zara, Oier aukeratu dut jandidatelako esperientzia handiko pertsona bat zela, ez? Eta hor, txekat kezkatu nez, eta pentsatu dut, gian ez da ideia hon bat beste taldean uztea, ez? Gorane! Zaila dau gauzi, giz esan, Bai. Bat. Maria. Maria nik ez puntako sukaldari izan da ikusiko hau programia bukatu hor dugu nuna amaitzen da honek, Gorane, zuk ez dakizu ezer, ez duzu zuen artean hitz egin, aukerak eta hasi aurretik, zaret ezagutzen, ez da? Eta orain arteko ibilbideak... Lagundu osko proga izago ezetzen. Eta Maria, zer moduz, zu sukaldean aritzen zara? Bai. Desente, ez da? Bai. Ni txikitatik nahi izan dut sukaldaria izan, eta oain hartakekin nago lanian, eta, programa honta irabazten ator. Zazpia. Zazpi, oso ondo. Gure Ione! Uste dut hautatu nahuela gozo gilea naizelako. Lau, sardina bakalau.
Latza. Etxeetan plater tradizionalez disfrutatzeko aukera eskaintzen dut. Sukaldea nire negozio eta ogibide bihurtzeaz harro nago. Goranek denak eraman dizkiet. Hartu nahi dituenak eraman ditu emeki ere, baina konten naiz. Bosta, Edu. Zuriñe Garziaren taldeko sukaldaria naz, baina nire ametsa nire jatetxe propio izatea da. Bia gure egoitz Goranekin. Venga. Joseba Arginanon obradorean hasi naiz gozogile bezala, sukaldarion batek gozoa bezain gazia menperatu beharra dauka. Tira ba, bigarren norgehiagokari hasiera emateko prest gaude. Eta zein da proba? Etxeko menua. Batetik Oierren taldea kozinatu beharko du pistoa, marmitakoa eta sagar pastela. Nik uste dut egingo dugula ondo, zeren azkenian danok ezagutzen ditugu platerrak, nagusiak esango digu jarriko digu bakoitza bere lekun, eta hasiko gara elkarrean behar egiten, eta ondo. Eta Goraneren taldea kozinatu beharko du arraiz sopa, sukalkia eta arroz pastela. Zaiago nire ustez. Bai, pixka marroia bada. 60 minutu. 20 minutu igar ondoren lehen platera hortxe ikusi beharko dugu. Ados? 40 minutura bigarrena. Eta 60 minutura postrea. Oso plater errexak dazkatzute. Zuen gaitasuna demostratu beharko dezute. Galderako. Ai ama, baina zeren bora gutxi eukikogun. Hau guzti zaiteko. A ber, denboa bastante justua, 20 minututan arrain sopa bat itia imposiblea da. Osea, nik ezagitzein ekiteu, baina bueno. Prest baldin bazaudete, 3, 2, 1, sukaldariok eman zu! Garrantzitsuena da, eikide bakotxak, hobeto ingo da bena, lasai hartuko da bena, eta jazta, motivazio ukitu madugu barrotik, lortuko dugu, gurogune orduen, lasai hartu, eta aurrera bilur barek, eta bilurre badeko, bilur zain, berdin da. Animatu gaitu, eta nik uste hori nabaritu dela taldean. Nik pistorenok agoltzez dut argi ikusten zer egiten dugu. Nahasten ditugu eta bota saltzan gero, edo... Igual hobeto gotzen da gaina jarri. Bakotxak baditu bere izaerak eta lan egiteko manera desberdinak eta kudeatzeko desberdinak. Zer lan nengu? Postria ez? Postrie. Laguntza birbozu, badakititzen. Bale, egin sukalkiak izaneko naiz, lehen bizingo etena da dena txikitu, eta baino bitartean igual aragin markatuko. Eta zuk? Hasiko nazugaz laguntzen. Ikusten da Gorane hola zorroza eta bai, deak ez dakideak argi daztea, baina haintzeko gaitasuna badauka. Taldie aurreroten dau, zu bai taldie motibetan eta zuk lana egiten. Marmitako klasikoa, ez? Eta tipura moztu. Eba zuen noani marmitako gure bat zuen. Barre bilan azten marmitako egiten. Bali baduzue, bale? Bale. Ongertaz bikain. Zu hemen ez dut postean, pastelera zirelako, eta hola, ok? 60 minuteren buruan tarta bat gu garbia, onkikina, pastelera bat kanelarekin. Animetako, ezta? Beste taldea ez dakit zertan ari den, baina hemen hasi ira sukaldatzen eta hemen... 60 minutu bakarra daukiez eta... 20 minututik bost gaude juzeizketan, pizkorrago alda itzegin eta sukaldatuz. Alda, hasi. Hasi. Martxan ipini eta itzegiten jun. Justa baiet. Azten gara? Ok, bai azten gara, nega, pasteleriarekin Venga. Bada gozo egile bat, beraz, desertaz okupatuko da, sagartartaz. Bada bat, bizkaitar tradizio hori, sukaldaritza bizkaitar tradizio hori bat duena, beraz, berak marmitakoa eginen du, eta gero bestearekin sartzea eginen dugu elgarrekin eta hoierekin. Oier, bara,
barazkiekin bi jarri behintzat dena moztu arte. Oier, barazkiakin bi jarri dena moztu auki arte. Barazkiekin bi jarri dena moztu arte eta gero bat libratzen da. Niba noa ere. Oier, apurtxo bat galduta ikusten jako, ez da? Pixka bat galdua ez, nekearekin azken finean eta konzentrazioa gai asko galde egiten dute froga hauek eta baita zainak ez, pixka bat ere... Nire ustez aguak askoz aguak oso txukun. Gero arrain sopan zer guro zuen? Pasau biazu guztize, gurozu pasaute? Zer guro zu? Zain gotzu txiki zau? Edo lan ondo? Bueno, hola gane gozu. Zatika gurozu? Bai. Baina garritu porro ondo, bale? Bai. Hemen zein da sukalde burua. Goraneri, Mariak esan dutzao, hau egiteko goitzek bebai, maitek bebai, oza, eske... Goran ez da pintxe edo sukalde buruaz? A ber, zein da, Goranek antolatu ditu lanak, baina atzetikan, joan da Maria, xorro ziurtatzera, lau lantxo, eta aldatu ditu planak nola batxe. Nik esan nuke baldintzatu ditula. Badirudi haindu egin dula, baina gero, ja, onindala. Horrean lanean segidu. Zelan zu eze ondo? Venga, ekipo ba, Pasau bigara, pasauko gara. Ondre pasauko garela. Aixo, Maria, bueno. Maria, usai zora garria, usai politxe. Gorane, presak. Ez, laguntzen danari. Eta sukaldari burulanak? Hori ba, klaro, dana haiten. Dana egin aurrea. Neurtu denbora, Bai. Neurtu denbora. Niretzako, lider on bat izetie, bada, zuk taldie aurrerutie, baina zuk lanen je. Hau da, ez da bardin izetie liderra edo Hitlerra. Zertan ari zara? Hemen nahi naiz kanban buruak eta arrapian arraspak zehatzen, tostatzen pixkat, teofume batekin pixkat intentsidadia igotzeko txopai. Zer proposatu diozu Goraneri? Badirudi sukaldari burulanak hor nola guruztatu direla? Ez, behak zan dit, behak ni lagunduko zila lehenengo platerakin nora, lehenengoan orduan behar esan dio, albadia zuzu zeakin berdurakin da horre hau, eta nila sopakin jongo nintzala. Donostin hartzaken horrela egiten duzu, sukaldari buru bat agindu eta elkarren artean laguntzen diozue? Bai, egia esan da, bai. Goranekin relazio hori aukidet, goiz-goizitik berekin, eta pentsatzet pertsona alai badala, eta azkenean ekipo bat eramatia nahi, pertsona alai batek eramatia, pertsona oso gorra behak Hitler izateun bezala izatia baino. Tipura baduzularik hasi potxatzen ja gero, Sukaldariok, 5 minutu falta dira lehen platera ateratzeko. Barazkia sutan behar zuen orain dela 10 minutu. Baina oain potxatzen ezin du hasi. Ez. Horan inbertzaio, kazola baino zartaria. Tope jarri. Tope jarri eta egurra eman. Asko moztu ditu ere, azken finean denak kostatzen hasi da, eta baita ni ere, zozoki, baina parte txiki batekin nahikoa zen azken finean. Pista zer moduz bihotzak? Ongi? Ondo. Nahi duen bezala? Baina Barazkiak katastrofe badaz eta ez... Ez dute argiokin. 2 minutan pista bat egitea ezin da. Baina berandu hasi zerate, potxatzen, Nik ondiko oso, eske gordinik literalki da. Ondiko barazkixak... Argi dagoena da, 20 minututan plater bat aurkezteak eskatzen diela, ondo aurkeztea eta pentsatzea zergatik egingo duten moduan. Igual berak definitu beharla gehiago, izan leke, bai. Buiatxoak ez du denbora gehiagi behar, gordinik egon da ere, baina. izan daiteke. Edukin jabena da, txikiño, txikiño berduria bai. Orduan, hasi da potxaten, hori ingo zan nire berdura baino lehenau. Zer laguntza hemen? Bitxo, esken nengo duguna da pistoa berandu zijoan, orduan nengo gu hemen txiki ingo dugu, baina, hipergorri sartu dugu. Estrategia izan da, marmitakoaren barazkiak hartzea eta emaitea beste barrenaren ordez txikiago moztuak izan zirelako eta fiteago ege direlako ere. Hori aldatu dugu eta gero pixka bat gela tomatea bota gainetik eta venga. Pistara egin ezakete, aldente uok asietikoak egiten duen bezala. Salteago azkarra. Salteatu. Hau da nire pistoa, zatikan ez? Pentsatet piztua guk eraran ez da daitzen, ez? Guk aurkuratu dugu era tradizional baten etxea, ez?
Maite brutal, Egoitz oso ondo, eta Marieta Gorane atzera kontu batean. Hau dana markau. Sartanien, ez da? Bai. Sartanien. Iru, bi, bat, sukaldariok lehen platera aurkezteko momentua iritsi da. 20 minutu pasatu dira. Txalo ekipo! Venga, viva! Animo! Ongi, polita. Erdi errea, baina ongi. Baina ez, konten naiz, ongi atera da bai. Egin dugu pistoren mikui bat. Mikui? Ongi, bai. Denbora horrekin normala. Bai, konten gira atera dugun plateraz. Probatu ezue? Bai, noski. Hani jastatu dute, bai, mila dut, jastatu dut, eta biper beltzen eman diot, beldur nuen sobera gaina hartzea, olioa ere ongi da, horrekatua da. Gatzinta bat eman dut, eta agoltzenen gainetik beste pixka bat, hola gorringo ateratzen, ja gatzara maiten du berekin. Ez dago gaizki, baina eskerrak arrautzari. Bai, horrek emuten dutzo densia de apurtxoa bier dauena, ez dela ze piparra. Tamaina. Bakiu tentsioa dela, hasiera dela, baina horrelako detaile... Bai. Lapikon egiten bada, erdi egosi egiten da. Baina sartan egiten bada, asietikoak egiten duten bezala. Guk estilora ez da. Ados, bai, komentario hartzen dut. Bai, nik aholkuak beti hartzen ditut, baina pentsatzen nuen ongi egiten ari nintzen momentuan. Gero bere aholkua hartzen dut, eta horrengoan horrela eginen dut, arazorik gabe. Honen plateren izena da lehenengoko aldize. Bizitzak, deko zen lehenengoko aldizek, hau izan da lehenengoko aldi bat. Zer da zure platera? Bada, arrain sopa bat. Nola prestatu zuen? Kariño handiz egaz, eta gero enjogune da, izan da, lehenengoko enjogu zaldie langostinuen buruekin eta arrainaz, da gero aparte enjoguz vegetalak. Eta, probatu zuen sopa? Aurkeztu aurretik? Ez, nik ez. Osea, ez da kontundentia. Ze falta zaio? Trituratzea, pesos gehiago. Gatz gehiago. Ogia eta patata heltzeko batik gehitze diogun momentuan, gatza hartu egiten dut. Aurkezpena niri gustatzen zait, txukuna garbia da, elementu guztiak hemen daude, baina gatza! Osea, kaos bat izan da, baina, bueno, azkenean, zeo zatea du. Alegin duzari, handeketo binen eitien gauzak? Alegin duzari hori eitien? Bai. Duen? Jazta, jarraituko dugu hain? Venga, ba. Baina, a ber... Hau dekogu, pentsako dugu zanen platuk, bale? Eta ingo dugu besti baino beto. Tipula dana pasata, tomatia gazta txoritxeruagaz, gaina, eta... Ados, atuna gerazken momentuan emaiten diozu ez? Orin pitxin bat errego gotuko gudena. Obi perra eman diozu sakonan ikusten dut, ados bikaina. Edu ikusi dut biziki ongi barbitakoarekin azken finan ez, eta gauzak ideiak proposatzare du guzti, berak baztikien nola egin ja, beraz ez nahi sartu utzi diot egiten egin ezuen bezala. Bale, jazta, bajatu. Bajatu dugu, bakenduko dugu ja hortik. Ez, pero si baintxa hasi da, Baina sukalti ez da, osea, ez da trituratu dara, ez ezer, osea, da tal cual. Zuek badakizue, konfiantza deko zuengan, bale? Talde bat gala. Sukaldariok 5 minutu geratzen dira. Kendu, baina 5 minutu bakarri deko guz. Eta 5 minutu esan duia. Sartzen dugu uretara edo ez da zabalduko. Ureta. Venga, ba. Venga, kontu zer. Ez dago besterik. Hartu hortik. Ba. Vale, sukria zuen. Kontrola azukria. A ver, igual itxago dira. Ez que nik honek ez dakizan du esan, Ja, txikitxoa. Bai. Ez da sartu behar eltze azkar bat sekula urrazpian. Horretakan arriskuagatik. Eta hori hozteko modua da urotzetan sartzea, baina ingurua ez tapa. Ingurua. Hone izakatzen batzezu presiño ez urtatzen da, Ai, ama, hori aspresagaz. Baina zer komotu dugun hor momentu baten. Ende! Hor bai araztu dukideu. Bai, jo jazta, bajatu da, ez? Ez dakit. Bai, gorri hori lehenago jatzen. Goizen egon da, bajatu da. Sukaldariok 2 minutu. Tapa kendu diote. Zelako tensiño emai. Venga, proba hau, zuken jozu, proba hau. Venga. Gatza behar du, atope. Venga. Hartzen badeu patata pixka, matxak hau iten badeu. Bale, gurozun, Hor dena ongi, ados. Bai, nahiko probatuko dugu gatz juntu. Egiten behar dugu. Eta listo.
Amar, bederatzi, zortzi, zazpi, sei, Venga, bixa. Zelako presioa, hemen ondo. iru, bi, bat, sukaldariok 40 minutu igaro dira. Aurkezu da zuen bigarren platera. Probatu dugu, gatza bota diogu, zuzendu dugu dena eta goxua zeon. Gastatzera etorri gara. Saltxa zergatik ez talo ditu? Denboraz mugatuak girelako. Hoi ez da. Gatzez ondo dago. Salda, ondo. Patata. Nire esker. Patata egozia hor. Patata, ondo, ikusi da. Baina, saltxan loditasuna... Atunari, aurretik gatzarekin beratzen pikin bat utzi duzu da. Eta igarri egiten da oso ondo. Ez dago bat ere eso, marmitako bat daukan arrisku askotan izaten da, arraia gehitzea ez dala nahikoa izaten. Edo gatza momentuan bota, ez du gatzari ikartzen, saldatan galtzen du. Eta kriston puntu goxoa dauka atunak berak. Eta salda, denbora honetan egin egoteko. Bigarren baterra, hobeto. Baina, claro, lehenengo una den ez da, dana berria dan, ez da, zeusor, non dobla piko, no ez da bezearra, zuga, nola doa zu. Bueno, oye, sin más. Ya está. Oye, zemuz iguaz. Ondo, ez dakit. Ikusteke ondo. Nahi? Ba, oso ondo. Ba, gure bai. Gustavo dut. Venga, macho, animatu. Hoi da, venga. Gero bronka. Lastuko dago, bai. Edo ez dakit, ze pasauko dan. Bueno, orane. Patatuta. Zelako nervixua pasau daun horrekin lapikorreaz, Ba, tranquil, gu lase egon gara. Bai, gu ez, Saltxa loditzeko zer uketen? Patata bota jo, baina patata bea ere ez da ondoin. Eta fekularen batez? Ez, fekula hitze guztiago egiten jateta. Nik adidez papatze probatu, eta biek izan badute zuzua zeola, pues seguruna egon goztan, porque presak hain dana. Eta nik hortik ikasiet eta esan dut, araian saltxa probatu behar dugu. Naiz da igual, oindik pixka loditu behartzan. Baina naiz da lodiegia ez degon, guazen behintza zapore hona jartzea. Arbia oso goxoa ere bai. Zierda, no? Baina ez dago emoten oso indi dauenik, 10 minututxe gehiokin hobeto bat uzaka. Guk ere badak igutzen, denbora dakatzen sukaldatzeko, baina zuek ere hau jakinda, horrelako aragi pusketa sartu beharrean. Txikia bagintzen behartzean. Berandu konturatu gara. Baina esateko berari. Estresakin igual. Salda goxoago, barazkiak ondo daude, salda loditza, aragiaren puntu hoi. Bueno, aprobetxatu ongi geratzen den denbora eta ongi aurkeztu azkeneko platera. Ja, bai. Osea, momentu baten nine hon, arna sartzen, hola ansiedade batekin, esaten hola, bera, uste da, ez? Ez da azterketetan nintzen hola jartzen. Pero, onde da, zer? Ez zola. Pues, ez delako azken probara juna. Nik uste tokatu zaio gala. Ba, jazta, ba, toketan da. Ba, iraki, eske ez du igotzen temperatura. Hori da... Ez du igotzen, itxaron apur bat. Bai, horregatik, hori entxingo duguta. Tira, sukaldariok 5 minutu geratzen dira. Itxura oso politia dakate, barrundaben pastelak, hori ere esango dizuet, Bai. Bueno, kaputxo bat gordintxo da hori, za? Maria... Ikusten zaio, Ikusten zaio. Bai. Egina dago. Bai. Baina hojaldria reiko txuri dau, Bai, baina barrukua... Seguramente biguna egongo da. Baina, bueno, atera du. Baina ez da eskonforme, Hojaldera daka gorrezko zaina. Eta pixka jartzen badu labia? Berez ni naiz urduri eta bururi buelta asko ematen diot eta horregatik asko esikitzen naiz nire buruki. Etorriko da, Orain. Kolpe batez lodituko da eta... Boa, ez da igotzen. Ostia. Aietza. Ez ate unian, irubi bat orduan atea. Baina hori bota bilako tita, Baina hori irubi bat. Tita bat. Zelan dago azpitik, altxapur bat. Apurtzen da. Nik labean emango nuke berriz. Untzako loreztatzeko eta gero... Vale. Mesaz estrukturatua, Venga, bai. Ze pasa da, tartakin?
sensiblea dela gu bezala. Bai, tartarekin gertatzen ari dena azken finean da sable egin duela ez, eta hori ja altxatzen duzularik, da mugitzen duzularik puskatu egiten da. Masarentzata ez pentsatzen bestaz, ojaldera emaiten dugula behan takitxo. Baina, raro. Bai, hori da. Agian handugu sagarra... Hau egiten ari da, baina sagarrari denbora ematea nahi badiozu. Bai. Hola? Bai, hori da. Bai, sagarra karamelizatzeko... Pentsatu, erabaki eta aurkeztu. Vale, uste dute ideia larregi irten direla eta azkenean presio hori egin digu apur bat. Tira, sukaldariok, minutu bat gelditzen data. Postre egin, txuria eta beltza. Orea labean oraindikan, beroa gongo da eta manipulatzeko aukerarik, agian oztuko dute pikin bat, baina ez dakigu ze sagar tarta aurkeztuko duten. Nago pentsetan, Zer? Ez badakagu denbora itzeko tartatzen bezala, hartzen dugu gaieta, birrintzen dugu. Hori izaten honen destrukturatua. Hori da, krema baina. Euki dugu horre kristo bat, baina, ez da zer gertatzen, horrela ikasten da. Ez dugu denborarik tarta muntatzeko, beraz egin dugu krema bat ez gara. Aldugu probatu. Krematsuaz... Probatzen dugu, alba dugu... Ateratzen baldin bada, bestela kartu. Ateratzen baldin bada, itxen. Kramer, zebon. Hala, hori den dugu. Listo. Sagarra bat dira karamelizatuak eta gero zebon. Hauek nik ez dakit... Akan aste bat, ez dakit zerringo da horien azkenian, Azkenean egin duguna da tartar estrukturatu bat eta krembel bezala eman gainetik, ez? Bizkotxa, esan gaieta pixka bat bailitzan gainetik. Hala ere, urduri jarri dela, badakat zotze aurkeztuko dutenaren esperantza. 5, 4, 3, 2, 1, denbora bukatu da! Sukaldariok utzi tresnak eta eman urrats bat atzera. Ekipo, abrazo. A ver, obvio intenté, baina txarra bai. Hori baiet. Nik uste dute hobetu egin algenuela den, bai. Eta nik behintzat ere bai. Da tarta klasiko bat. Egizena, tarik pentsetot, aurrena errezago izen dala. Eta orain gure izarren azken buruak dastatzeko momentua iritsi da. Zuen taldearekin hasiko gara. Oier, ekartza zuen menua favorez. Eguniko laro gehiago. Bai, nire ikudaketa ego izan da hori, bai. Ez nire besti eri egoa bota, edozen gizaz, ez, asumitzen dut. Zer gertatu da azken burukoarekin? Etxeko postea. Aurkeztu azalpentsu bat emai guzu, Masa ez ateran egin nuen bezala, baina azken finean pentsatu dugu destrukturatzea eta da etxen direla egiten entsegu politenak eta interesgarrienak. Beraz da, etxeko entsegu bat gehiago. Beraz da, sagartarta destrukturatua. Zitroin eta kanela krema batekin, maizena pixka tinta batekin potolotzeko. Eta sagar karamelizatua, pixka bat zartainean. Zein zan lehenengo idea? Zuen buruan? Askatasuna? Ez, tarta klasiko bat, baina gero hartu girez ginuela molderik eta boaz egira pentsatzen destrukturazioari. Hasiera batan proposatu dut, gero destrukturatua ez, ginen dugu klasikoa, eta azken finan destrukturatua egin dugu. Baina ideia hor zen hasieratik. Gauz bat esango dizuet tartaren inguruan. Desestrukturazio aurkezpena ez dago gaizki, sagar tartaren osagaia bertan daudelako, baina oreka bai falta duela. Berez gozoa izan behar du, azken buruko bat da, baina agian, pikin bat gainetik. Baina, platera hemen dago, izan dituzen arazo guztiek izan da ere, aurkeztea lortu duzue eta defendatzea, eta hortan abila zara. Da, talde lana, nola ikusi duzue? Gure Oier, sukaldari buru lanetan. Pizka bat, zure tokia topau ezinka edo momentuan ikusi dugu moruan postriakin hor zure arazatxo geukiditxuzue eta ikusi da hor duda pixka bat, ez? Nekea nabaritu da hor, eta bai pixkat, pena. Indarkiago sartu behar nuen, baina behar daukan indar hori ere, beraz bon. Eta zu Jonez, nola ikusi zera? Hombre, hemen egitea desberdina da.
Baina, bueno, berari galdetu dio denbora guztian, eta beran iritzia hartu dut denbora guztian, beran laguntza, eta, bueno, apur bat torpe bai ikusi naiz. Baina zure aholkulari lanak egin dira? Bai. Gozo gilea izan da? Bai. Eta Edu, oso separatuta ikusi zaituztet, eta alegia talde bat izan da, bai hon egon dela berean batzuetan larri, Edu, zurean lanean segika ondo, baina ez zaitut ikusi zu Oier, atzetikan bien kontrol hortan agian gerturatu bai, eta gu joaten ginenean, bai erantzun, bai justifikatu, baina agian norabide horren falta, bai somatu dugu momentu batzutan. Emaitza platerean dagoen. Gainerago egote hori. Zemuz ikusi duzu zure burua, Edu? Bueno, lehenengo proba da, dana berria da, eta, bueno, baina nahiko guztua gonaz, denbora guztian galdetzen, laguntza behar baldin bazuten, eta berak esan dut gure basoin marmitakua, erabili osagarri guztiak, eta hori indot. Besterik ez. Beraz, Oierren aginduak segi. Por supuesto. Zubalde batetan jerarkia bada, beti. Eta hori errespatu bida. Da, zu Oier? Nik Oier ondo ikusi dut, liderzan ez. Ez da erreza, lehenengo guenetan. Ez da erreza, Ondo inau, nik aleginen jo, por supuesto, berari kasu egiten, berari eskatu zauz erabakitzak hartu txuz, horrek dako arrisku bat, atzeniak. Bueno, guzeratu gara. Lehenengo guna izateko superpozik taldea gaz da berton egotiaz. Oso ondo, sukaldariok jaso zuen menua eta bueltatu sukaldera. Ez da arraza egitea, porque azkenean egon bazara da non aurrian, esan martio zu, zukamen, eta erratu alzara. Eta zuk erratzen baldin bazara talde guztia den kalte da. Gorane, zuen txanda. Ekarri zuen menua, mesedez. Gorane, orain ere aginduak ematen. Animuek ematen. Ez da agintzen egon da laguntzeko prest. Denoko oso pozik egon gea eta ustez gaina jo besarka bat eman diogula elkarri eta polita izan da. Aurkeztu platera, egoitz? Jarri dio izena 3 erreke maila, hojaldrekin da pixkoa torri bili naiz, gora eta bera, hasiran azkar sartu do, baina gero saiatu nahi zalden gehien aike, baina, bueno, hoitxeatea da. Bueno, ban hartuko. Venga, txin. Eskerrak karamelua gehitu duzuen. Probatu zuezuek? Bai. Eta zeiru iku? Gehiagin da daula barrengoa, eta kanpotiken falta du hojaldrek egioitea. Nik enuke esango hojaldreak egostea falta duenik. Azukrea geixia barrenean. Hojaldrea egina dago. Bai, hojaldreak bere krujente puntu hori dauka, eta egina dago. Hortaz ez arduratu. Baina masari azukrea purtsoa faltagako eta pastosos xamargeratu jatzue. Baina azukre puntuak bai, karameluak zerbait ematen dio. Horregatik botatxe guzta, horregatik botatxe gule karamelua. Bolta bat behartzuen honet, denbora euki duzue soberan, saltxatxo bat, zerbait gozotzeko bukaeran, denbora horretan. Saltxa bat egiteko gerarik etzegoen? Ez nia besteik ez. Bueno, gainontzeko menuan, nik alde positibo desente ikusten ditut. Egia da menu honek zailtasun tekniko handiagoa zuela. Eta alde lana nola ikusi duzue? Bakotxa bere postuan ondo eta Gorane danen artean saltoka. Goranek emate zuen oso urduri zegoela, baina bakoitzak eduki duen rola oso markatuta zegoen eta oso ondo antolatuta egon da. Nik nabarmenduko nuke, eta hasieran beldurre eman dit, gerturatu garen momentuan ikusi Gorane urduri, bueltaka. Baina galdetu diogun bakoitzan zertan ari ziren, lehiakide guztiak zekiten, ondoan zekaten kidea zertan ari zen, baita Goranek ere, eta oso ondo erantzun digu, eta momentu oro egonda Gorane, bata bestaren atzean laguntzen, gauz bakar bat egin gabe, alegia. Ez zara egon plater baten atzean soilik, plater guztien atzean egon zara. Eta hori nabarmendu behar da. Eta gero gauz bat, Ainoa, Gorane ez da profesionala, eta beste guztiak profesionalak dira, eta besteak ondo menperatu ditu. Goranek oso lan ona indu,
Egia esan da, bea bastante nerviosia da, eta egia esan da ez dugu bat nervioak transmitiu, bastante lasaitu dugu egia esan da. Orain, erabakia hartzeko momentua iritsi da. Gure nota altua ez dela izango badakit. Ez dugu intzartu. Postrean, badakit faiatu dugula, eta beste bi platerrekin arrazoi pixka bat eduki dute. Ez da geratu hain gogor, pentsa dugun bezala. Ja, baino patata ez da txikitu. Nahi behintzat badaka tendentzi bat pixkat gutxi esteanik egiten duten lana, ez? Nere izaera olakoa dalako, beti pentsatzen dut jo, horrek seguru ni baino beto ingo dula. Patata netzako zila da. Ez que, ara gizentzako ez dago esan gizon falta bilakola. Ja. Horregaitik. Komplimentu asko egin dizkiete guretako balio zutenak ere atxemaiten dute, baina, bueno. Hombre, nik uste gure balozio hobeto nik ikusi dut, baina ez dakit. Erabaki hartu duzuen? Erabaki hartuta. Eta Sukaldarien Ligako bigarren norgehiagoka irabazi eta hurrengo saioan izarren artean lehiatuko den taldea da... Gorane! Aian! Irabazi dugule. Ez que ez dakit busartu. Ezin un sinisten, pentsatzen aste bete gehiago gaude hemen. Beste taldea gu baino beto egin du, orduan irabazi du ondo eta listo. Zorionak, ekipo, datorren saioan izarrak izango zarete. Beste gauza bat jakin nahi dut. Nor izan da bigarren probako onena? Gorane. Dui gabe. Nabarmendu nahi dugu, egoitzak egin duen lana, Nik uste egoitzek merezizen da bela. Berak duten aurdutasune barrutik. Dazdeako gertzen kanpotik. Baina gitxak pentsatu pasatu eta merezi izan da. bereziki nola hartu diozun aurre, urduritasunari, erronka honei Goranek ondo lagundu dizu, Goranek lan zoragarria egin du, baina guk egoitz nabarmendu nahi dugu egin duen lanagatikan benetan zorionak egoitz. Zure taldeko onena izateak bere saria dauka egoitz. Urrengo saioan sukaldari burua izango zara, zorionak. Abantaia, baina presioa handi ere bai. Ze bestek uste du ere oso ona naizela, ez dakiz zer, da ikusin behar da. Eta horrek esan nahi du, Oierren taldea arriskuan dagoela. 3. probara igaroko zarete, eta zuetariko bat kaleratua izango da, eta sukaldarien liga utzi beharko du. Eta orain bai, azken desafioragoak. Hombre, ez da izan gotzu, eta beste galua ben mobeto. Norbera, listo. Urrenkoan jakin edot gehiago afirmatzen eta hobekiago ekudeatzen ere ez egoera eta taldea. Oier barriz egaz, kontuz epimikot. Ierraz dator. Así que... kontuz, oier. Iritsi da sukaldarien ligako momenturik erabakigarriena, azken desafioa. Proba hau bukatu ondoren zuetariko batek sukaldarien liga utzi egin beharko du eta gainerako 3 buelta egingo duzue izarrak izatera urrengo saioan. Plater bakarra kozinatu beharko duzue eta nik ez dut erabakiko zer kozinatu beharko duzuen. Orezko gonbidatua dugu gaur. Euskal sukaldaritzan aurkezpenik ere beharrez duen sukaldaria da bera. Hilario Arbelaitz! Ai, Hilario! Bueno, zelako orea zuamen izatea eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko.
ongi etorri Sukaldarien Ligako lehen programara. Hori karagarria izan da, hori kriston sorpresa bat izan da, ez ginen bat ere espero gomita bat ukaitea, eta gainera Hilario Arbelaitz. Pasaba bat, oza, emozionai nazi ikustiaz, da postu pilo bat. Ze ezautze beste leku batzutatik eta induzi handia bai. Euskal Herriko sukaldean gauza asko inditxo, tipo horrek, Bueno, zer moduz? Ni oso gustora hemen, pozik. Ai, neue bai, Halako jendetza hemen ikusi eta ze etorkizuna dakagun, posta handi jugo, ez? Pentsatzen dut lana oso ondo ingo dutela, eta bueno, asmo horrekin oso pozik. Hilario, erantzunkizun handia daukazu gaurkoan. Izan ere, gure sukaldariek, gure izarrek kozinatu beharko duten platera zuk zeuk proposatutakoa da. Ez da? Aurkeztu Asmatuko dute zer den? Berak frantziako sukalde kutsuan beti uki dago, ez da, ordune olako produktoren bat. Bada osagai bat, nabarmena denak, bere sukaldean. Hor da biltza, ingurotzen nahi dia, eta bezango da guk satia zer den geho, A ber, asmatu duten. A ber. Asmatu duten. Atingibela sagarrakin. Ondo, baina, bueno, egizia esan denporatxua dara jate fua sukaldatuari, bai. Ez dut inoiz prestatu. Hau, aspaldien ikasi nun plater bada, eta da pixka bat, joan dela berrogeita hamar urtetzen, hainbesteko atingibelakin lan egiten hemen, eta denak aiparraldea juten jende guzila. Eta esan nun handikan ekarri berganula zerbait, ez? Eta lehenengo platera inuna hause zen, atingibela, plantxan egindakua, oporton salsa batekin, eta han normalian ibiltzen zuten matxakin. Eta nik hemen pentsatu nun, gure sukaldin, sagarrak, errezil sagarrak, asko zeguri hau diela. Errezil sagarrak, karamelizatuak, atingibela eta oporton salsa. Hau egin bertzute, erresa da. Baina Hilarion plater bat izateko zailtasuren bat eukiko du, Hilario. Kontu niku berda, atingibelak grasa asko dakala, eta grasa asko botzen dula. Kontu ziku berda, grasan asuntua ez iukitzia platerin, albaldima da, beti gomeni da. Desafio bat gehiago bezala, ez? Eskaloi batez igo da pixka bat presioa, beraz, ongi, are, guzti ematera. Hilarion platera bere horriak kozinatzia bai, pres bai, baina iruditzen jate zientzia fikzio benetan. Tira ba! Atingibela, sarrak initeko, 35 minutu izango dituzue. Horrelako oparia jasota gero, errespetua eta mimoa plater honekin. Prest baldin bazaudete, 3, 2, 1, sukaldariok eman zo! Hilario, lehenengo pausua zen izango beharko litzake. Lehenengoa karamelua. Ozpina, azukria, karamelua egin. Geo oporto, eta geo salda. Salda hori erabiliko daue? Oporto hori botzeko, eta geo fua barrura sartzeko pizkat. Mozteko, Jonek labana berotu egin du. Bai. Hori derrigorrezkoa izangoa. Berdina ateratzeko, eta ez bestela askotan, baita posible jo pintzan bat hautsiro, zehai, eta asko zeudi daula. Bueno, badirudi basta finari dela. Bai. Kozinatzeko grina, Hilario bai? Nik promesa inun bukatu nuen lehen gurtian, sukaldatu itxien bakarrengo nula. Bueno, eta etxien nintezu. Etxien bezala sentitzen zen hemen. Ni gaur etxean nazalgo etorri nazonea. Karagarri zaila da honeak hartzea, zati badakit ez dula inungo kompromisorik hartu azkenek urtean, ez dula inorrekin ez egin nahi, eta honeak etortzea... Erne, Nola ikusten duzu, Jone? Bueno. Bueno, ondo zuaz. Apur bat. Jarri. Bai. Atzeratu gabe. Laguntzarekin... Horratik, hau
jartzen denin karameluak ilaina eta hau nola bot goiozun, neiko demua mango zatiu beste gauzak iteko. Hau gin. Geo sagarrak ite matiozu eta fua azken orduan. Ikusten du superondo, txarto egiten baduzu zerbait, edo aldizu kontsejoren bat eman. Baixo. Zuke gozu, nasten jun pixken-pixkenek, ja flori hartzen hasi da. Bai, esugurra bota dut, karameluin jot eta gero espina bota dut. Eta fuakin zein dizu edu? Sartu dut, moztu dut eta sartu dut pijimat oskaiun. Zalioan zeratikan? Atako dute berandutzuago, markatzeko momentu, ez egoteko hain epel. Baina trukua esan du, zein zan trukua. Sartu behar da gero, saltzan epel. Ozgailuan igual ez du balio, Ez du balio, zai gero saldan epelduko da, eta ozgailuak oztu dingo du. Justo kontrako egingo du. Oztu tingo zailo, barrena oztu, eta gero barrena ez gelditzen baldima da, gordina, hotza dolako, saltza bakarrak ez du berotuko. Pensatzen nuen ondo ni joala. Todo que esan diate, hobeto itximatu zuren, bueno, kasu indot eta listo. Eixo, a ber, nola ijuaz, zagarrakin hasitzea. Administratzen bai, lasaiki, karameloa egitaren artean. Karameloa etxon. Gero espinarekin mozteko, txikitzen uzteko, gero... Oiko ondo da uste, gedigin gabe, bere textura mantentzeko oso ondo. Ondo dikoa. Ongi, mirezke. Hilarioren errezta bat utxegita bere entzinean litzateke petxo handi bat, eta hori bai egoaren zat litzateke oso txaja, eta horrekin joaitea, bueno, ez dukero egingo gau guztian. Olmuz, hau jarri euro, Karamelu indake oporto botatzin, nola egon berdun, erdira torri arte, denbua, hortun badakazu denbua beste gauzak iteko. Bai, honek hasi berdu, nazten junez. Sukaldariok 15 minutu falta dira. Karamelo asko gortu zaio, rollo txupatxuz. Baina jarrixa da. Ez bazaio karamelua bera temperaturarekin berreskuratuko zu, Ezukeak karamelua gogortu ja, erreina bizkate lo que sea, eta orduan gero erabakiot beste bat aztia. Hemen, karamelua saldarekin urtzeko zain. Temperatura larrein jotzat. Horri temperatura emanezkero urtuko da. Salto garritza ditzen esan dut, ez. Bestia zinbiote aurrera berreskuratuko eta piniotirek itxan da barri da onera torri da. Nola zoazte? Saltza inda dau, termometroa bat neurtu dut. Nonda gazu saltza? Hor, neberan. Ez da sartu, Ez da sartu biharrik. Temperatura jaisteko? Ez. Epele egon bida, ez? Ez. Hemen kanpon uste baldimazu ez du horri uki berrik. Saltzak beru behar du. Saldak behar du epela. Isto liada, porque lehenengo batean esan du, hostia, salto bat saldan. Vale, eta saldan. Eta gero nik diatu eta saltu baldin badot, hartu hor termometroa, hor neurtzeko temperatura, ez da gixar. Eta ez torri da ostak, eta esan du, saldan, ez saltzan. Erratu nazni. Nola ikuste dezu? Karamelua pixka gutxizke inda. Karamelu gutxikila. Bai. Kolori hau, ez doko txarra, baino gusto gutxi daka. Gusto geixio berdu oportona. Oso gutxi gelditzen da, Eskerrik asko. Edu oso ondo hasi da, baino Hilario bi gauzatzen dizkio eta hortxe dabil bueltaka. Hortxe dabil bueltaka, ez dakila... Bai, pixka aldatu dio, baino. Sukaldariok 5 minutu gelditzen dira. Zimozuaz? Saltza daukator, orain... Saldatzen bauta jozu nahi. Geo salda jartzen denin, bere testurera berdu. Osea, que mexa nola din, kendu ingo nukenik. Bai, ez da? Bai, porque... Kendut, igual patrera sartu, ez da bestela egosingo da, gehiagi egosingo da. Zein zatu, loritu? Bai, bizkat, bai, kendu ingotzat. Bueno, lo ditzen gutxi. Nola da karamelua? Ez da erre? Ez da erre. Baina, mikaz puntu daka? Ez. Ondo do. Ondo da. Segi ja, bota ja, Bota ja, porque bestela ez jo. Bestela demoik ez du mango.
Hau karamelua ja... Bai, baina kostatzen zaio desegitea temperaturagatik, baina... Nio porto zema boto jozu gutxi, Zirrezta gehiago berdun? Kagixio, bai. Detere batzu eman dizkigu, azken finean Porto saltsa ez duen ezagutzen, era horretan egina, adibidez. Itxura, Hilario. Adibidez harrek, oporto gutxi bota jo, eta da gorrilla beltzan partez, saltzan koloria. Oporto gutxi bota bezala. Eta Jonez, zen muzari da? Ba, nahiko ondo razile baten zat badaka, ez du saltzasko egin, nik beti gustatzen da, normale bine geixo itia. Ikin bat, pazpare. Ikin bat, bati. Eta zen muz, hemengo bikotea, bi oierrak. Aurrituta daude, hobeto xio. Oierrak, hemengo oierrak igualeak. Karamelukin dekate, arazoik ondina karamelukin dekate. Sukaldariok minutu bat! Hor ikusi dut denboragaz txartu nengoela. Grasa gehiagi dauka. Nabil gantzen, arzo guztiak asko. Ordu asko. Larriko finez, duzu mostukoa? Nik uste dut nagoela, holan. Sukaldariok 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sukaldariok utzi tresnak eta eman urrats bat atzera. Ai, ama. Postreak egiten ditut, osea que izan da dena apur bat, baina, bueno. Hilario. Zer moduz, ikusi dituzu? Ondo ikusi dut, hasiera batean, urduritasun hori hierri da, baino, mendik ikusteko do, probatu arte. Platerin gauzik onena da, probatu eta geho itzein. Hoi ba, neski. Ez dut ezatu, ez dut aukerari hori gukan, baina beste guztia ongizegoen bere puntuan, eta gero badakit foak beti behar duela bere gatza gainetik, beraz. Sukaldariok zuen platerak dastatzeko momentua iritsi da. Etorri zuen izena entzundakoan. Oier, biritxinaga, mesedez. Konfidantza gote nire buruan, baina esatut zut, respetukin bida bestekiko, ez? Ordune, urruntasun puntu bat, eta arriskuan, Segatxik ez, sukaldatzen gauzen nian, beteoko zu arriskua. Oier, zerretatu da, urduri ikusi zaitugu. Zartariak, ez zeudelako zartari gehiago atzean, iaia denak erabili ditu. Zer gertatu da? Bueno, ez dut, igual nervioso lehenengotan, edo ez dut, igual hilario da torri dalako eta nervioso. Errespetua orduan. Ez dakit, nervioso igual jarri naz, da naz. Baina, bueno, gero pizkate zuzendu dugu, aleginen jo batzen, ez dakit. Hasiera batean, kezka pixkanakan. Ez zula buelta mango, baina, bai, mando jo buelta. Dice galduot, igual despistena, urduni padanaz. Bueno, cosas del directo, eso tendrá, ya está. Goxua do. Hilario, goxo. Hemen gomendio bat eman dezuleno, koipe hau... Takinik, saldarekin... Egun bertzun, denbo pixkat geixio, saldatan, grasa geixio botatzeko. Platerin jarri baina honen, egun bertzun pixka geixio. Guan kusten damen grasa, atera zeiola pixkat. Normale minio geixio. Bi sarta, hiru sartai, plaka zikina, bai eta pasadearra. Hoi, guk ez deu esan beharrik. Hoi sukaldarien lana da. Pauso bat egin, bai eta pasa, platera zikina da ona atzian utzi. Oinarrizko gauzak. Bueno, Oier, hartu platera eta... Irabili ez zartain gehiagei. Igual itxamin gehiago ondo berotzeko eta gauzak bestera baten. Oier, mesedez, karri pratela. Platera nik aski ongi ikusten dut azken finan, saltsan gegetatu zait azken momentua, sagarra bere puntuan daude, foa ere bai, koipea deskoi pestatzeko teknika ongi atera zait, momentu honen egin dut, muntzali hortu gero, ez, dena ongi doa platerean. Eroso sentitzu zera? Eroso ez, beti bada presio pitin bat, aleik ere gomita unekin.
baina ezagutzen den plater bat da iparraldean. Honek, ikusten da, grasik ezerrez dakala. Saltza, neiko antzekoan eriena. Mirezke. Leroren hitzek asko unkin haute, azken finean ez den bat ere espero olako itzulera batuk aitea. Gaur 3 lehiatu da, eta nivel hau ematea, benetan zoriontzeko da, berriz ere nik zorionak emango dizkizut, Hilariok zoriondu zaitu, danak zorionduko zaitu zen, berezi oso ona dago. Zorionak, Oier, hartu zure platera, mesedez. Pasaden jogan galdudutan konfiantza hori berreskuratu dut eta kriston hone egiten du eta gainera olako artista batek emanik, bai, kristona izan da. Edu. Nervioek dauz, nervio peti dauz, egia da. Osa, esaten duna kontrakoa bezurra da, baina, bueno, nik egonaz, usteot egona izan nahiko ondo, kontzentrauta. Zer moduz Edu, momenturen batean ikusi zaitugu zartagiarekin, Mozkaiura, bidean. Emoten egonaz, pentsetan egonaz, egonengo baten, nola baina alun ondo, liatu ina, saldarekin eta saltzarekin, eta... Bueno, baina eskenean aurrera judot, eta... Hemendikan, fin ikusi zaitugu lanean. Eskerrik asko. Benetan, gerturatu gara eta... Ez dago perfecto, porque gauze bobetu aldira beti. Saiatuko naso dutzen, por supuesto, baina posik. Nik uste aldi horrek jukitute pixkat antzekua, fin xamarra. Bilekin dute fin xamarra. Beak lorixo indute eta lorixo izatekin beste sabore bat hartzen du, beste gorputz bat daka. Eta hau pixka bat penalizatu bezala egiten da, horregatik sabore gutxiokin gelitzen da, haragi gutxio harrapatzen delako. Hora arrazi guztiak kabera, bai, da. De hecho, beharran loitxua goitzen dugu. Eskerrik asko Edu, hartu zure platera, mesedez. Nor naz ni esateko epaile bateri dagoela txartu egiten, ez? Nik uste dut nahiko ondo indutela, nire behitzen esan diatu abetu aldala, por supuesto, eski beti abetu alda. Eski, bueno, gustora. Jone, mesedez. Apur bat urduri, baina egin dut. Eta, bueno. Zer moduz, Jone, ikusi zaitugu hasieran, bizi, karamelua, saltxa martxan, danak ondo antolatuta. Zieran lasai, bai. Baina bate egibela nahiko berandu. Gero, bai. Bai, agian lasai egi hasi naiz, eta, bai, gero ez dit denbora eman. Hau nola ikusten duzu, Hilario? Lehen beha izan jotena, pixka bat megi jain du eta mia izatikin arriskua daka, pasa bezala egiten da pixka bat, eta gelditu da, pixka bat gorputza falta zaiola. Ate egibela gordina dau, Gordina dau eta putxo bat labantxue eta niretzako justotxo, Jone. Kolore hartu gabe... Zaten da bezala tristia pixka. Tristia... Maiderrek esan duen bezala... Benaz, saltxa goxoa dago. Badaka puntu bixi goxo bat, sagarra ere bai testura oso politia duke, baina gibela beak... Tira, Jon, eskerrik asko hartu zure platera, mesedez. Ni uste dut ni joango naizela. Oierren platera bukatuta dago. Orduan, hori... berantzako puntu positiboa izango da. Epaimaikideok, erabakia hartzeko momentua iritsi da. Berdienak oso osoak. Bai. Puntua, koloria, saltxa... Eta pena? Esaten guztako SBS Hilarion aurrian beren plater batzuk galatzen jutia, ez? Programa iztia lehenengo saioan gainera, ez? Está gauza bonita. Baina nik ez duen totxu egin baina Lisa. Arritxa zan ba, Txelako platera arresetan. Arresenak maten dute, hau arresa da. Ez da, hain arresa.
Ega da, oiek ikusi nuela, bidez karameloa pasatu zitzaiola eta pixkat estresatua, beraz, agian zorte gehiago du Jonek, ez dakit ikusiko. Erabaki hartuta dago? Bai. Eta Sukaldarien Liga utziko duena da Jone. Sukaldari liga honetan garrantzitsua da gauzak ondo egitea, fuaren puntua, grasa... Hemen Hilario ekarri dugu pausu guztiak markatu dizkigu eta kasu honetan proba hori zen. Horrela, ez. Jon, etorri ona. Eskerrak dan hori. Zuri horrelako jarrera lehiakorra eta zintzoa izateagatik. Benetan. Plazerra izan da, Sukaldarien Ligan zu kozinatzen ikuste. Eskerrik asko, Jone. Plazer utxe izan da. Zorionak, Jone. Zorionak, Jone. Pentsatu, tau denentzako dijoa, hasieratikan amantal beltz bat izatea ja lorpen bat badela ere. Eta ez dela erresa, Sukaldarien Ligan, amantal beltz hori mantentzea. Horta, zuek etzaik ez da erlaxatu eta benetan zorionak eskerrik asko. Eta beste batean, ikusten gara. Bai. Zu jauzi inbarzara urrenguan, ostera jasotzeko. Guerire gertatu zando dugu loko gauzak. Ilusioz etorri naiz, gauza berri batera eta apur bat desilusioa daukat eta pena. Uste dut asko ikasi izan dudala hemen, baina urrengorako. Oier, eta hau norena da? Zatoz, hartu zorionak. Zazpi zenbakia izango duzu urrengo saioan. Bestetik eskerrik asko Hilario Arbelaitz, Euskal Sukaldaritzari egindako ekarpenagatik harro gaude. Eta oso harro gaude baita Euskal Sukaldaritzak munduari egindako ekarpenagatik. Hauxe da Sukaldarien Liga.